Askotan aipatu dugu gure ikastaroetan Creative Commons irudiak ipintzearen garrantzia, baita autorea aipatzearena ere. Bada, bideotutorial honetan ikasiko dugu Creative Commons irudiak Googleen nola bilatzen diren, irudi horiek Moodlera nola igotzen diren, eta irudi horien autorea edo jatorria nola aipatzen den. Lehenik eta behin, Googlera joango gera irudien bila. Hori, gure korreotik egin dezakegu irudiei emanez edo ohiko bidetik. Beti bezala, kutsatxoan gure terminoa topatuko dugu edo ipiniko dugu. Kasu honetan, Marteri buruzko bilaketa egingo dugu. Irudietara joango gara beti bezala eta ikusten duzuen bezala hemen aukera mordoa dugu. Gertatzen dena da, hemengo bilaketan egin dugun bilaketan ez dagoela inungo iragazirik. Beraz, irudiagoek izan dezakete copyrighta ala ez. Horretarako egingo dugu bilaketa tresnari egingo diogu klik eta erabilera eskubideak zabalduko ditugu. Kasu honetan, ikusten duzuen bezala lizentziaren araberako iragazkirik gabe genuen. Eta hori beste aukera batzuk zabaltzen zaizkigu. Aldatuz gero berrerabilgarria, hau da, erabil dezakegu irudi hori eta baita aldatu ere. Kasu honetan ohikoena da berrerabilgarria edozein helburu dela eta erabil dezakegu eta ez dago inungo pegarik irudi hori erabiltzeko eta beste hauek bi hauek baina komertzialki ez bada erabil ditzakegu. Bata aldaketak egin litezke eta bestean ez, baina kasu honetan gu ona joango gara. Berrerabilgarriak ez du inungo mugarik, beraz, klik eginez ikusiko dugu aukerak edo irudiak askoz ere gutxiago direla. Dena den, beti dinamika hau jarraituko dugu. Hautatuko dugu gure gustukoa eta beti joango gara orrira. Behin orrian, beti joango gara ez helbide nagusira, baizik irudiaren helbidera. Ikusten duzuen bezala, hemen bi aukera ditugu. Alde batetik jaitsi egin dezakegu artxiboa eta beste batetik hemen topatuko dugu artxiboaren informazioa. Alde batetik linka edo esteka izango dugu, beste alde batetik txertatu nahi badugu bideoak eta txertatzen diren bezala hortxe daukagu HTML kodea, eta guk jaitsi egingo dugu artxiboa gure ordenagailura. Ikusten den bezala, hemen neurri ezberdinak ditugu, txikia, erdikoa edo handia. Guk erdikoa aukeratuko dugu eta jaitsi egingo dugu. Horri honetan informazio gehiago ere topa dezakegu. Adibidez, irudi hau domeinu publikokoa da, ez du inungo murrizketarik erabiltzeko, eta nahi izan ezkero, nahi badugu, zeberez domeinu publikokoa izanik, ez dago zertan aipatu autorea, hemen nahi izan ezkero esan bezala, autorearen aipamena egin dezakegu. Hemen dugu informazioa. Hauxe kopiatuko genuke, aipamena egiteko. Gero itzuliko gara ona. Irudia jaitsita daukagu ordenagailura, gure Moodleko ikastarora joango gara eta irudia txertatuko dugu. Guk trikimailu bat erabiliko dugu horretarako. Hau da, taula bat txertatuko dugu, irudia bertan txertatzeko lehenengo errenkadan eta bigarren errenkadan autorearen erreferentzia. Kasu honetan orduan zutabea bakarra bi errenkada eta kokatuko dugu ezkerrean adibidez. Ikusten duzuen bezala, hementxe dugu. Goiko errenkadan irudia txertatuko genuke beti bezala. Dakizuen bezala, ez da beharrezkoa gure ordenagailura jaistea irudia. Posible da kopiatzea hemen irudiaren helbidea eta listo. Gure kasuan, igo egingo dugu ordenagailutik gordetako irudia. Deskribapena ipiniko dugu eta lizentzia, guk ere emango diogu lizentzia bera, gure kasuan domeinu publikokoa zen. Eta igo egingo dugu fitxategia. Ohiko ezarpenak ipiniko ditugu, irudiaren deskribapena eta itxura. Kasu honetan, lerrokatuta daukagu taula, beraz ez dugu lerrokatuko gehiago irudia, eta neurria txikixoagoa emango diogu. Honekin proportzioa mantzen dezan, hau desaktibatuko dugu, eta honela txertaturi emango diogu. Eta hemen azpian, erreferentzia autorearena ipiniko dugu. Kasu honetan, hementxe genituen datu guztiak.
Hemen aipa dezakegu helbidea nungoa dan, kasu honetan domeinu publikoa izan da, ez da beharrezkoa. Baina bai da interesgarria kopiatzea esteka konpartitzeko. Kopiatuko dugu hori, hemen ipiniko dugu Marte Wikimedia Commonsekoa da, edo autorea ere ipin liteke, kasuan, kasu bakoitzean dagokiona. Eta irudia, esteka txertatuko diogu, kopiatuko dugu, eta txertatu. Honela, ikusten dugun bezala, ezkerrean kokatuta daukagu, taula batean, eta hemen autoreari buruzko referentzia eginda dago, eta jendeak linkatzen duenean edo estekari klik egiten dionean, ikusi ahal izango du irudiaren jatorria. Horrelaxe geratuko litzaiguke, gogoratu hemen autorearen izena jarlitekela dagoenean eta nondik atera dugun. Eta gero, klik eginez, jatorri horretara eramango genuke ikuslea edo bisitatzen ari dena gure ikastaroa. Hauxe izan da guztia, bideo tutorial honetan ikasi dugu, Creative Commons irudiak Googleen nola bilatzen diren, irudi horiek Moodlera nola igotzen diren, eta irudi horien autorea edo jatorria nola aipatzen den. Espero dugu baliagarria izatea. Hurrengora arte!